Ongi etorri ikusentzuleok, zemozate hementzadute, Tasio Superen kanalean, noski. Eta bueno, Sekiro Shadows Days Twiceekin aurragoaz. Eta bengonda, Zimino zaindaria, Zimino jagolea. Zuzeneko batean nahitu nintzen jokatzen. Bueno, ikusten bezala, hau bideo faltsua da, noski. Zuzeneko nahitu nintzen eta ez nun lortu, eta gero bakarka jokatzen eritzalera ikasia pasatu nun, eta ikusi eta komentatzea, beste ikatzen gehatzen. Ea jokaldi hori nolakoa izan zen. Ez zan beste komplikatu, Genichiro bezala. Hoen gontan Zimino honek bi fase ditu. Eta lehenengon, ikustezu lehenengon, Zimino normal xamar bada. Hola, bate eta beste moitzen nahiko azkar. Eta berekin, pixkat, bere ipurdia bilatu. Eta, espatak azken finen mine mateio. Eta bere erasok onena eskibatzea da. Gehatzen saiatu beren edo parri egiten eta onena eskibatzea da. Eta hori, beste bere gorputza bilatu eta momentu batzu daude, pixkate Dios, kamen Dios. Ni hor, Dios, kauen Dios. Bakizu mandotik sartzela hotxa. Eta Dios, kauen Dios. Ze hor harrapatu ginen duen, hor harrapatzea nahiko despiste izan zen ere aldetik. Eta, mugimendu diferente dauzke eta uste ditut tarteka kolpea sartzeko momentutxo bat zituzte. Eta, lehenengo fasea nahiko ondo harrapau nion. Horrek keja nahi naiz, baina nahiko ondo harrapau nion hasieratik, Bosuntan. Esan zien beste, Twitcheko beste erabiltzaile batzuk, norbaitek eta ilargik eta esan zien gehiago kostatzaiela lehenengo fasea. Lehenengo fasea nahiko azkar harrapatu nion, baina bigarrengo negura jasotzen nun. Gaitu hor vulnerabilidade momentutxo batzu dauzke. Egurra menbertzaio hor. Hor salto hortan harrapatzen lima zaitu, egurra. Zoin nintzen. Nintzen oso ondo hasi partida honetan egia zen, eriotza pare bat hor despiste dukitut, eriotza bat. Baina, mateunez bigarren fase ire pixkat harrapatu nion. Bigarren fasea nahiko desberdina, ikusiko zuen, lehenengoa hemen bukatzea. Lepoa moztu diogu, burugabe, gatua, Zimino burugabea bihurtu da. Hemen, lehenengo aldizitezun, hemen txatezu, pasau dut, haupa, iepa, baina, zer gertatzen da bapatean, lagunok. Jeikiteala eta ezpata bat hartzen da. Hor uste lepontzeukela gore eta lepokon-zeukela ezkutauta edo. Baina ezpata ateatzeu eta burugabeko Ziminoa da, burua eskun dauke, eskun hartuta. Eta nahiko arriskutxoa ezpatakin. Eta hori hemen parri asuntok eta azteia. Ja pixkate Sekiroko jokamolde normal xegoa bezala. Eta hor taka parri mertzaio eta parri inezke hor asmatu nulen nengon. Hor lantza sartzaiot eta lantzakin barrundoken txitxare hori atera bezala egite, ez dakit txitxare batek bere gorputza hartu duen, ez dakit oso ze pasatzean, horre terror atake egite, hor kontu zuen jora da. Betetza izatezu barra more hori, hilda zaude. Beldurrez hilda. Eta azkenen pixkat mugimendu garrapa bertzean, parri hau egiten asmau, horre berriz asmatu dugu, berriz lantza sartuko dugu eta txitxare kozko horra ateako zaio, ez? Ez dut ondo egin ematen unez, ez zertu da. Eta, pixkanaka ja harrapatu nion eta etzan nahi beste komplikatu, baina, beti izan dizu, joku hau zaila dela eta broma gutxikoa. Hor salto, atake gorri berezi hori teunen, hoen berriz beldurra sartu nahi dugu, beldurrantzako baita produktu bat hartu dut, ez batzen izena, baina prestautan eukena, beldur gutxigo pasatzeko. Gure pertsonaiak. Hortxe, terror. Larri horre. Ostia, partida honek ez du oso ematen, Ez nola lortu nuen azkenen pasatzea. Hemendik aurrera, ziurko etia txukun xamar jokatzen, ze... Hor da, Tasio hausart. Ziminoaren hanketara. Berriz parri nahian, lortu dugu, Parri horiek asko laguntzago ditu txitxarea eta dugu barrutik. Arrast. Eta, Kontuz, zain itzan hor nire burui.
Hor mandok dana harrapatzeko esatean txoke guztik. Horrator. Ufa. Zuen baina gotu entzongo zuen akaso, nikoin volumena urruti dauket eta nire zuzenek. Bastante iniz itzeiten, Nire zuzeneko tontakeriak. Bueno, zuzeneko, bakarrik naunen, ez dutxen zuzeneko aiten, baizik eta nekasa jokatzen. Eta, bueno, pixkana bat asioa da gailentzen. Arrokeri handirik gabe, baina xorro, ba... Eutxi. Nere burun botillero lanetan, hor. Epa. Tasio errepikatua. Tasioren jokaldiari koroak eginez. Alde hortik. Ba, bueno, pixkanaka nagusitzen baina... Larry, me cabe en Dios. Azarre, eske jokunta nola jokatzea, alterauta azarre... Ez da komeni, ez da gomendatzen. Joko hau da, baina... Oso bila balin bazea, bueno, baina bestela... Sufrikarioa, lagunok. Ba, arrokeri handiri gabe, eta zio, ja... Sendatzeko ez duzik ez... Ostia, baina... Ziminoare, baina bizitzan laurdenen dago, baina... Bendikan... Bukatu inbehar da partida hau, lagunok. Hordator, zazta... Bai, parriakin horria behitu bizitza zatitxoak entzez zaio hor, Zortziren batez, baina hortxe, Hordator... Baina, hila labizi biak, Zimino eta Tasio, hila labizi. Zazta parria, eta hor aukeratxoa horria... Baitu horria erdil dautzi du. Zimino giza, joa. Eta Laizter garaipena iritsiko da. Arrokeri handiri gabe, baina, bueno, nahiko kontrolauta eraman dugu, eta... Zazta! Garaipena eta Tasioren arrotasuna. Zizaretxoa. Ez. Gehiago horretu nahi honekin Genichiroekin baino, eta asko zazkarrago pasau dut. Genichiroekin ezke ja hainetxitan egon nahi lur jota, pasau nunen enun sinistu. Baina hemen bai. Eta hortxe da Zimino zaindariaren aurkako garaipena, Zimino garaitua, eta Tasiok agur esaten dizue. Hemendik eta handik lagunok beste bat arte, ondo izan. Eta jarraituko dugu Twitchen zuzenekotan, Laizter euskerazko joko batekarriko dugu Signaleiz. Beraz, adi. Ondo izan lagunok, urren arte.